kaixo lagunok, atortzu hogei garrenaren azken txampan gaude eta gu jaialdi osoan zehar parranderoekin elkartu gara, nola ez? Atortzua nola bizi duten jakin nahian eta benetan ongi pasatzen dutela eta baita guk ere. Baina atortzura etortzen den jendea nolakoa da? Gazteak, helduak, hirugarren generazioko gazteak, guk egun hauetan lakuntzan benetanik ikusi dugu. Hau benetan intergenerazionala izan da. Eta gidoiaren aginduak jarraituz, haiekin parrandan ibili gara, dantzan eta juergan. Ben beste moduko ezan, eh? Bai. Netako politio ezan, eh? Gui denborako juergak eta dena, eh? I, ¿qué tal estos días? De puta madre. Muchas drogas. ¿Quedan fuerzas o no quedan fuerzas? Quedan. Hoy a tope. Voy a darlo todo. A tope. Hombre, ni gaztagoan nintzen ere, orduan plana beste bazan. Eta bueno, pues orain ere baita enaiz dendakin etorri, furgonetakin etorri naiz, orduan alde horretatik ere baita, baina antolakuntza aldetik bai ikusten eta askoz ere antolatuagoa dagoela dena. Oso zerbitzu aldetik oso detailera, eta goiko komuna pasada badiala, de lujo. Gu baina asko formalagoa dira. Eta bai, formalagoa. Bai, garbiago ikusten da jendea nola portatzen den ni. Geratu naiz, jende askorekin, nori, kolia batekin, bilatxetan, botatxea, basua... Nolakoa zen zuekin? Ba, ez genukan hainbeste barneratuta hori de... Ba. Nabaritzen da, kisto kontzientzia dagoela. Antolatu dugu autobus bat, eta torri gara 36. Eta non zaudete instalatutak? Hor, kanpinean. Kanpinean, bai. Denda batean? Bai, suite batean. Eta zuen aurrekontua zertan gastatzen duzu? Batez ere. Oso gutxi gastatzen dugu. Kanpinean zaudelotan? Ez. Ez dut gorputzarik, ez dut bururik, ez dut ja... Nuntzaude? Etxean, joango naiz gero. Bai, osea, joan da etorri egiten duzu. Etorri egunero, bai. Eta kontrolen beldurrik ez? Beldurrik ez. Me lo llevo por delante. Tío. ¿Has estado en algún festival así a nivel europeo? En 3. O sea, 1, 2 y 3. Estuve en el Espárrago Rock hace muchos años. Después estuve también en el Leringo Electronic Festival, estuve. ¿En el Leringo Electronic? Pero a ver, no me jodas, ese es de tu pueblo. Ese no es un festival... A ver, el Leringo Electronic Festival fue... Un festival que atrajo a gente de todas las edades que les gustaba el techno, el rock, incluso había gente que les gustaba mocedades también. Quiero felicitar a la organización de parte de mí y de mis amigos y de toda la gente que me rodea. Y cuando se refiere a felicitar a la organización, se refiere a felicitar a la organización de la Torchu y no a ETA, porque eso sería enaltecimiento. ¡Que lo sepas! No, eso es una actitud del pasado que ya no tenemos esas actitudes del pasado. ¡Nongo azarete, zuek! ¡No, muy tricuarra! ¡Tricutigatos, ahí! ¡Eta no la irizizarete la kuntzaraño! Bueno, le lengo, guiñan, ondarrura, ondarruti Bilbo, eta Bilbotikona. ¡Ostras! Bai. Nolako bidaia, aventura bat. Bai, bastante aventura izan zen, bai. Arazotxuak eukiren dien. Eta da zuen, lehenengoa tortsua edo gontzabetan. Bai, hau lehenengoa. Lehenengoa, eta. Primera, no zona. Experientzia? Kristona. Oñatitik. Eta zelan bizi duzue atortzua ia aurta guzti eta... Ba, aurten difente, humiakin. Horrega, kanpinean, arbizuko kanpinean gauz. Eta bizikletan bueltak egin dugu, fanda etorri eta... Oin parrandak ze hain bihar, txandak hain bihar, baldean bat, bestia, bestia, baina. Gastatzen duzue dirua? Ba... Batez ere? Edaten eta jaten. Batez ere darian, eta da zuen lehenengoa tortsua edo... Ba, etor... lehenengoa. Eta azkena izan dadila? Torri ginen ostegunean txanda bat egiteko, eta gaitu gara. Eta nun zauzide, kanpinean? Kanpinean bai, Arbizuko kanpinean. Hamengoa kanpalekuan ez? Ez. Ez dugu diru asko gastatu, ze kanpinean ere pues bokata jaten eta zuritoren bat edaten. Eta txo egon ginen Doktor Deseo
eta gaur ja bostatik arratsalde osoa eskalaria, gero kaotiko, orain bendeta eta aguantatu arte. Da tokatzen dena. Ba, ni gehiena gustatu zaidana izan da The Shankies. Asko gustatu zaidu The Shankies. Bikain izan dago, ba, primera. The Shankies? Bai, bai, The Shankies. Atortxutik! Ez, ba, eta ez da nuenik, ez da nuenik guztu joztiralean. Me está timando. Deskankiza eta faiakoak eta ez dute joko. Ea asmatzen dudan nondik etorri zareten. Oñatitik. Batzu bai. Anda. Zutera umiak ja immersiño eta immersiño rockeru aitera. Eta immersiño solidarizu aitera, ikustera zertara etorten garen. Azkenian hau ba presuen aldeko festa bada eta horretara gatoz. Zuek, nik kalkulatzen dut, Etxarrin lehenengo topagunean egongo zinetela. Antolakuntzan egon ginen, bai batzuk, antolakuntzan egon ginen. Eta oso horitzapen politia, bueno, elurraino eskun eta gogorra izan zen, baina bueno, ordutik ona asko profesionalizau dira gaur egungo gaztiak, eh? Zuek imaginatzen duzu zuen gurasoak duela 20 urte hemen Etxarrin, hemen ondoan, dantzan eta juergan? Bai. Ah, bai? Bai. Espero dugu horrelako beste bat egin behar izatea. Baina nik uste dut, gutxienez, datorren urtekoa egin beharko dela. Bai. Eta etorriko zarete? Bai. Hori neguan da, hotza egiten du? Igual dago. Iruñetik. Eta ze zauzide, kanpinean? Ez, etxe batean, irainetan, bai. Ja, beste nivel bat, bai, eh? Bai. Txikiekin. Aurrekontua hori gaztatzen duzue beste era bat, eh? Bai, hori da. Eta ze plan dakazue, zein da galdu ez dozuen, galduko ez dozuen? Kerobia da, planik onena. Kerobia da. Ibe gustatzen gatzu kerobia? He? Kerobia ikustera zatoz? Zuten ikusiko duzu nare, ez eta alde. Eta topagunen ematen egon da zaude? Etxarrin egon zinera? Ez, hain zarraz nahi, baina bai itxasondon. Eta ez nintzen bueltatu inoz gehioia. Hotza, euria, pereza. Edarian aldetik ere bai asko aldatu da, pila bat. Egu batzo turna duki genuen, eza ekarpa hondian, eta jende asko eskatzen zegoen tequila arroxa, eta gu flipatu dugu arte. Lizarrati gatoz. Eta ze plan? Etorri ginen. Noi? Ba, etorri ginen atzo, pixka lan egitea, txanda egitea, trago batzuk, eta gauria parranda. Eta zu jarraitzen dozu kanpalekuan edo ja beste nivel bat hartuz? Ugaratua kanpalekuan bai. Gaztetxoekin? Gaztetxoak bezala hor daude bai. Zelan ari zara bizitzen atortzu, a ber? Osondo, gustora, bai. Lo gutxi bero asketu lako. Nun zauz lotan, kanpinean? Furgoneta batean, bai. Ja, otro nire. Eguzkiarekin ezin da lo egin, te despiertas. O edo ezea lokartzen. Eta problema bada, baina, bueno, ez da osondo. Anekdota, babestu egunean joan nintzen, hago berratik, onaraino, baso honekin, hemen buruan, garagardoarekin eta zitzaian erori. Sin más, a lo loco. Kaixo? Nondik zatoz? Irunberritik, etorri gara. Irunberri, bai. Irunberri antifascista. Irunberri antifascista. Irunberri antifascista. Lo, lo, lo. Lo, lo, lo. Bueno, ikusi duzuenez, atortxu rock adik guztietako jaialdi bada. Eta arderaz esaten den moduan, apto para todos los públicos. Eta guztiak helburu berberarekin. Aldarrikapen ez beteriko jai hontan, ondo pasatzea eta disfrutatzea. Gora, atortxu! Atortxu! Hau!